Apa, Joseba, Jose Luis Amatrin naiz, eta bueno, zuek platoan oparitutako amantalakin nator gaurkoan, eta bueno, gaur nire fruta dendan esango dizuet nola frutak kontserbatu eta truko txiko batzuk emango dizkizuet. Bueno, fruta dendonek ia 20 urte baditu, aitaman negozioa zen, eta bueno, nire nahiak eta beste alde batera jo zuten, eta nik gelditu nintzen negoziarekin, eta bueno, erikin nun, nik 26 urte nituela, etortzen ginen onuntza Lazkaora azokara, eta bueno, salmentak ondo zijoazten azokan, eta bueno, animatu nintzen fruta denda jartzea. Bueno, gero denda aparte, azokak ere egiten ditugu, beste herri batzuetan, Bilabonan, Mutrikun, Hernanin, Loiolan, banaketak ere egiten ditugu, etxetan, tabernetan, ikastolatan. Gure eskaintza, fruta eta baraziak dira, beti temporadako produktuak, eta baita ere dauzkagu kontserbatxo batzuk, eta baita ere eztiak dauzkagu, 20 mota baino gehiago. Bueno, ezagutu duzu denda, eta orain emango dizkizuet aholkutxo batzuk, fruta pixkat etxean nola mantendu eta kontserbatzeko, bale? Bueno, gaurko kontseiluak dira, normalean etxen dauzkagun frutak heltzeko edo mantentzeko. Ikusten dezuten bezala, platanoek daude pixkat berdeak. Nola konserbatu etxean? Bueno, nahi bali badugu heltzea, horrela uzten ditugu, eta listo. Azkarrago nahi bali badugu horitzea, hartzen dugu paperezko poltsatxo bat adibidez, edo periodiko bat, eta barruan sartu, eta horitzeko horrela sukaldean utzi eta pixkanaka horituko dira. Gaina platanoa horitzen doan eran gas bat sortzen du, eta nol izena daukana, sagarra bezala, eta bera azkarrago helduko da. Eta nahi bali badugu gehiago mantendu, dagoen bezala, poltsa barruan, frigorifikoan gorde, eta egun gehiago mantenduko da. Gero, kibiak, etxeko kibiak beti gogorra daudela, eta ez direla heltzen, eta bueno, honena, sagar pare bat hartu, baina horiak daudenak, helduta daudenak. Behin helduta daudenean, sortzen dute etanol, platanoak bezala. Eta kibit artean sartu, eta helduko dira. Jartzen badituzue kajatxo batean tapatuta edo barruko berotasun hori galtzen ez den toki batean, oraindik azkarrago helduko dira. Kakiak, hemen baserri askotan kakiak daude, baina klaro, ezin dira jan, astringente direlako. Bi aukera daude, bat oso helduta jatea, edo beste bat astringentzi hori kentzea. Astringentzi hori kentzeko gauzik errezena da, kubo batean, taparekin, edo ontzi tapadun batean, edo nahi duzun nolako toki batean, sartu kakiak eta erdian edalontzi bat likore batekin. Ron, ginebra, nahi dezutena, alkoholun likor batekin. Eta tapatu. Eta 2 aste edo utzi, eta astringentzi hori jungo zaio. Baina ez di asko bigunduko. Eta gero, beste gauzatxo bat, aguakateak. Claro, eskenik erdiarekin nahikoa eta beste erdia estropeatzen zait. Bueno, nik nire aholkua izango litzateke aguakatea hartu eta hazia daukan partea gorde. Hau gastatu, bale? Eta hemen oliba olio pixko bat bota, behatzarekin, edo baitare limoi pixkat. Eta plastiko batekin bildu, pega inda, haizea kendu dadila, eta frigorifikon gorde. Eta horrela, denbora gehiago mantentzen da, bale? Eta gero, orain dela ja urte pasa, hasi ginean plastikozko poltsa txikiak kentzen, eta paperezko poltsakin ematen dugu fruta guztia. Eta bezeroen iritziak oso ona dira, eta gehien bat fruta ez dakit zergatik, baino asko zero beto mantentzen da. Bueno, Joseba, nire aholkuak baliogarriak izatea espero dut, eta hemen gelditzen gara, Amatrin fruta dendan Lazkaon, eta hemen gaituzuen nahi duzuenerako. Hurrengo arte.